8. urte hurrena, gaztetxeana, eta bueno, gaurko eguna izatea pixkat mugarria bezala urte muga eguna, baina berez 3-4 aste da maizkiu ekitaldik antolatzen eta urte muga ospatzen. Gaur goizetik hasi da patata tortilla lehiaketekin, eta gero horrindako patata tortillak bazkaltzeiteu. Gero joku batzuko lehen goitu bat, twisterra eta kartak eta olako gauzak. Gero atxalden elektrotxaranga badakau poteatzeko, eta gauen ja afaria eta gero ja kontzertuk eta txeresko zabanatuko gau guztin. Eta kontzertuk izango ja ingo aldeu eta DJ zigor. Gaur gaunez, 25 bat laungea bazkaltzen, baina bueno, gero normalen poteatzea iotze gehanen ja elektrotxarangak inta jende gehiago elkartze zaigu, banik zer dakit, 50 laun, 40 bat laun ibiltze geha. Barrandan ebai gehiago. Bai, kontzertuk tola daudenen ja jende gehiago etortzea. Hau izatea gehiago gaztetxen asko ibiltze gehan jendea eta hola gertu batzea gehiago. Eta gero ja, ingurun ibiltze joan jende gehiago ere baita gure gana elkartzea. Ni bain dela 2 urte sartu nintzen, egon gehan urte gutxiagotan oso guztua. Ekintza pila batzen dira, hitzaldik, zu pertsona ez dela garatzeko kristuna aukera da, eta jakintza pila bat irabaztezu hemendik, eta gero herriko gaztekin hori harremanak egiteko lekua proposena da. Hitzaldik, pelikulak ikuste diteu, afarik, gero orai kontzertuk aparte, gero mai inguruk baita iteu, eta... Dauzka baita urtero ia tradizioz ospatzen ditugun egun finko batzuk, urri fest, izate dugu Oktoberfesten antzekoa, Garagardo artisauakin Euskal Herrikok egun bat antolatze dugu, reggae gauare baita antolatze dugu urtero, urten 2 txirrizkla sokerrez palimana dite dugu, ite jau, bat gazteunen irailen ite dana eta gaurringo deuna, eta ez dakit beste egun tradizionalikan badaon, baina bai, badauzkau gero aparte baita egun batzuk tradizionalak dianak ja fetxa finkotan ite diteunak eta beti ospatze diteunak. Zure zerekin nagusiena, hortarako